Bai, hitzez horrekin esan nahi deu gure ez dela euskaren aldeotea edo euskaren aldeko ekimen bat antolatzea. Euskaraldia azkenen hitzez iten da. Ekiteko horrekin, joan jungo baldin bagine urte batzukatzea, lehenengo edizioan kalek hartu genitun eta jendengana, aurrez aurre junginen jendengana saltzea zertzen euskaraldia. Bigarrena berriz, ala nolakoa izan zen, azkenen musikokin genden, elkargunek itxita zeuden, eta al genuna ingenun. Eta oain berriz, ekintzara pasatzea goazia eta hortako unea da. Eta garaia, esan deten bezala, oain dalako garaia hortako, eta hoxe da azaldu nahi deuna lema honekin. Hirugarren edizio hontan, bigarren edizioan bezalaxe arituko gea. Alde batetik izango ditugu ahobiziak eta belarri prestak, eta bestetik ariguneak. Ahobizi rola aukeratzen dunak, konpromiso hartuko du euskaraldiak irauten duen egun horietan guztietan, euskaraz ulertzen duten horiekin une oro euskaraz egikeko. Horrek eramango du euskararen mugak edo ertzak arakatzera. Eta gertatuko zaio batzuetan solaskideekin euskaraz hasi eta honek ulertzen ez diolako esan duen hori gazteleraz errepikatu beharra. Baina muga horien bila aritzeko prest dago ahobizia. Belarri prest rola berriz ez da rol pasiboa, naiz eta uste hori zabaldu izan dan. Eta belarri prest txapa daramana esaten nahi da neri egiazu euskeraz, baina hortaz aparte bere erronka pertsonalak ere izango ditu. Eta saiatuko da nahi eta aldun guztitan euskeraz egiten. Baina jakitun da, une oro euskeraz ulertzen dutenekin euskeraz arikea zail izango zaiola. Eta ariguneak die azkenen euskeraz lasai aritzeko guneak, azkenen gu nun gaude eroso euskeraz ulertzen gaituztela dakigun leku horietan, edo euskaraz zinezkero erantzun txarrik emango ez digutela dakigun gune horietan. Eta hoxe, azkenen arigunetan topatuko du jendea euskaraz ulertuko gaituna, eta norbaitek euskaraz aritu nahi baldin badu baki bertan lasai egin dezakela. Eta gero bestetik, bezeroi begirako arigunek ere izango die, eta azkenen arigune horietan une oro egongo da ahobizi bat edo belarri pres bat bezeroak euskeraz hartatuko dituna. Edozein arigune izango da ongi etorria, baina edizio hontan arreta jarri nahi izan da bigarren sektorean. Aztertu dira aurreko euskaralditako datuak eta ikusi da gutxien parte hartu dutenak izan diala 20 eta 40 urte bitarteko gizonezkoak. Horiek nun topatu ditzakegu? Asko eta asko ari dira lanean bigarren sektorean. Beraz, oain ari gera bigarren sektoreko enpresa horietan euskaraldia aurkezten, kasu bakoitzean aztertzen ariguneak sortzeko zein aukera dauden. Izan ere lantegi baten langileak arata ona eta elkarrekin harremanetan daudenean, nahikoa da batek euskeraz ez ulertzea, gune hori arigune izan ez dadin. Beraz, kasu bakoitzean aztertu behar da dauden aukerak zein dian. Edozein kasutan arigunerik sortu ezin bada ere norbanako gisa parte har daiteke, eta langile bakoitzak ahobizi edo belarri prest rola aukeratuta ahalegin egin dezake hizkuntza ohiturak aldatzeko. Bueno, gogotsu gaude ja aspalditik datorrelako prestaketa prozesu dana, eta hoxe, azkenen aurreko euskaraldin ezartzezan marko berdina jarraituko deu, baina oain gizartearen egoera bestelako badanez, gogotsu gaudenez, hoxe, ilusioz, gogoz eta kalek hartzeko pres gaude edizio honetan. Gogotsu gaude, edizio honetan kaleak hartu nahi ditugu, eta kalean gehiagorekin eta gehiagotan euskaraz ariko.